Kaixo, Inigo Etxezarreta naiz, eta nire anaia Juan Jorekin batea, Donostiako Bretxa azokan Etxezarreta arategia daukagu, eta gaur gure produktuak erakustera gatoz. Etxezarreta arategiko historia 1955 urtean hasten da. Floren eta Joanek, gure gurasoek, iriki zuten arategia, Juanjo eta biok hemen jarraitzen dugu, prestatzen nahi geha 3. generazioa, Aitor eta Enetz, gure semek, hemengo baserrietako okela haragia erabiltzen dugula beti, elaboratu asko egiten ditugu, txoixo, txistorra eta hamburguesak, eta aparte egiten ditugu kozinatu pila bat. Oso modu tradizionalean, etxera eramateko dira, batzuk etxean bukatzeko, eta beste batzuak berotu eta jan egiteko. Baina beti etxean kozinaten da bezala, eta hori jendeak eskertzen du. Orain dela gutxi, online erosteko aukera jarri dugu, eta bai gure produktuak, bai Bretxako edozein postutakoak eros daitezke doainik, eta ez dago erosteko kantidade minimorik. Orain gure obradorera sukaldera jungo gea, eta han aurkeztuko dizuet Marisa, gure sukaldeko arduradun nagusia, eta berak prestatuko digu gaur hainbesteko arrakasta duen haragi lasaina. Zertan datza lasaina honen arrakasta? Bereziki bi gauzetan. Batetik osagaiak, eta bestetik Marisaren eskua, noski. Gure lasaina egiteko lehenengo pausua izango da barazkiak fregitzea. Eta orduan, hain naiz barazkiak mozten, tipula eta baratxuria. Ja, tipula da martxan daukat eta bota behar dut haragia gorritzeko. Lasaina parte egiten ditugu, igual 60 plater desberdinak, zen eguneko menua sartzen dugu, dana diferente izaten da, astelehenetik larun batea. Eta enkargu bezala egin dezakegu bezeroak eskatzen digutena. Ikusten duzue, materiala de primera kalidad esaten den bezala, barazkiak hemen bertan erosten ditugu baserritarrari, esnea ere igeldotik ekartzen digute, haragia zer esanez, inguruko baserriko behiakoak dira baita. Orain, tomate naturala botako diot, gutxi gora bera lasaina batentzat kilo bat haragia, botatzen dugu 200 miligramo tomate salsa. Hemen Etxezarretan 13 urte daramatia lanean. Eta ez naiz bate aspertzen, ze beti gauzak desberdinak dare. Oraintxe ja momentua gazta botatzeko. Eta desegi egiten dugu gazta tomatekin eta haragikin. Hasi behar geha montatzen ja lasaina. Hortarako, bota behar dugu olio pixkat, azpian, zen bestela, plaka lasaina pegatu iken da. Eta orain, ja, plakan gainean botatzen dugu lehenengo basea. Orain, inbar dugu lehenengo kapa desamela. Botatzen dugu lehenengo kapa fina. Orain jarriko dugu bigarrengo plaka lasaina. Eta orain, ja, plakan gainean botatzen dugu haragia. Banatzen dugu ondo. Hau egin da gero, botako dugu gaineko besamela, eta gero gazta raiatua gainetik, eta labea sartuko dugu. Hemen daukazue gure lasaina, labetik atera berria, edo eramateko bertsioan, zuen gustokoa izango delakoan, nahi dezune arte. Joseba, nahi dezunean etorri, eta beste edozer gauza ingo dizugu. Ondo izan, da eskerrik asko. Agur!